Gaueko, ataungo erremedio baserri etxean, neguan iruneskea biltzen omen ziren gauero sutondoan. Katalin, Miren eta Sara. Eruten zuten bitartean, berrin parra eta ferrin farran, hitz eta pitz aurrera egiten zuten. Gero, gaua eta ileunagoa zen. Ilergia Mandrea bizitan etorri arren, ileuntasuna zen. Gauez, inoretzen kanpora ateratzen. Ileuntasuna gaueko txinuaren errenua baitzen. Behin batean, mentura aspertzen zela, Katalinek arrokeriz beterik erran zuen. Baietz etxeari 3 itzuli eginen ditudala. Miren eta Sara, beldurturik, ez egiteko, gaueko erreinua zela, harrapatuko zela, desagertuko zela, ez eta... Katalinek beldurretzela erran zuen, eta aterantz abiatu zen. Miren eta Sara hurbildu ziren, eta Katalin atera zenean, Sarak etzun atera nahi, beldurturik geratu zen etxean. Eta Miren burua solik atera zuen. Orduan, Katalin korrika hasi zen. Etxeari itzulia emanez. Beldurturik, Mirenak burua atera zuen eta deika hasi zen. Katalin! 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 Azkenean, Katalin heldu zen. Itzuli bat, bigarrena hasi. Etzen ezer entzuten, ez da ezer ikusten. Orduan, Miren berriro hasi zen deika. Katalin! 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 Azkenean, Katalin heldu zen, itzuli bi. 3. itzulia. Luzean itxaron zuen Mirenek. Eta azkenean, berriz, burua ateratzen hasi zen. Deika. Katalin! Katalin! Inok etzun erantzun. Katalin desagertu zen. Oiuri entzutean, Sara etxetik atera zen. Eta Mireni galitu zen. Baina, nun da Katalin? Orduan, momentu hortan, etxe aurreko zubitit zintzilik abalitzan, ahots bat entzun zen. Eguna eguneko entzat eta gaua gaueko erentzat. Beraz, Katalin, diratza! Eta Mirenek Sarari erran zion. Katalin, bai, Katalin, gaueko keramandin. Eta alabazan alabazan, Sarariak alabazan, eta atera delia herriko plazan.